Nolakoa zen Greziako mitologia. Greziarrak politeistak ziren, hau da, zenbait jainko satan sinesten zuten. Jainkosak hilezkorrak ziren. Baina, gizakien itxura zuten. Antropomorfoak ziren. Bai eta haien bertuteak eta akatsak ere. Zeus jainko nagusia zen. Olimpo mendian bizi zirela uste zuten. Greziarrak beren jainkosen beldur ziren. Eta, haien borondate ona lortzen ahalegintzen ziren sakrifizioen bidez. Greziar erlijioan, beste erlijioetan ez bezala, ez zen hil osteko paradisurik agintzen zintzoentzat. Ez da zigorririk bekatarientzat ere. Greziako jainkosak. Zeus, tximista. Poseidon, itsasoa. Estia etxea. Demeter, nekazaritza. Hera, familia. Hades, infernua. Dioniso, ardoa. Hermes, merkataritza. Afrodita, maitasuna. Hefesto, sua. Ares, gerra. Artemisa, eiza. Apolo, edertasuna. Atenea, jainduria. Jainkosekin batera beste pertsonaia asko zeuden, heroiak. Hala nola, Herkules. Eta Teseo. Balentria itzelak egiten zituzten. Bigarren mailako jainkosak. Musa. Ninfak. Izaki fantastikoak. Hala nola, zentauroak, erdi gizon, erdi zaldi. Eta ziklopeak, begi bakarreko erraldoiak.